Signa Fred Nice, sociólogo, político eta marxista, daniarra. Eta urteak eman ditut Mozambiken lanean, ni arduratuko naiz, mai inguru honen moderatzaile lanetaz, pentsalari aktivista feminista handiak izango ditugu. Konferentzia marxista feminista honen esparruan izango dugu solasaldi hau. Eta aztertu egingo dugu korronte hau, baina kontuan izan behar dugu garrantzitsua dela osatzea ikuspegi feministatik. Eta kontuan izan dezagun oso gertutik bizi izan zuela bere garaia Marxek, bere garaiko mugimendua. Eta aztertzen zuen mundua nola aldatu. Iruditzen zait, hor badagoela lotura handi bat, hausnarketa intelektualen inguruan. Eta horregatik gaude gaur hemen, pentsalari hauek guztiak, pentsalari aktivistak ditugu gurean. Eta munduan zehar hainbat borroka daude eta borroka horietan aztertu eginda, analisiak egin dira. Patriarkatuan, suntxiketan, gerran, arreta jarrita, eta baita ere noski mobilizazioan eta beste mundu batzuen eraikuntzan. Eta gaur gurekin ditugun hizlarien artean emakumeen hiru belaunaldi ditugu ordezkatuta. Eta iruditzen zait honek erakutsi egiten duela pentsamendu feminista antikapitalista honek urte asko daramatzala bidean. Bost hamarkadatik gora, ez da? Lehenengo belaunaldia, ordezkatuta dugu Silvia Federiciren bitartez, eskerrik asko hemen egoteagatik, Silvia, italiarra zara zu, eta zu jaio zinen, bigarren mundu gerraren ostean, estatu batuetara joan zinen, ondoren, han, filosofia ikasketak egin zenituen, 70ko hamarkadan, New Yorken, mugimendu feministaren parte izan zinen, hainbat kanpainetan parte hartu zenuen, aktivista eskarmentu handikoa, Nigerian hainbat urte eman zenituen ere, eta aldi oso interesgarria iruditzen zait, azken batean Afrikako ikuspegia ere interesgarria, da guretzat oso baliagarria feminista gisa. Eta ni ere Afrikan bizi izandakoa naiz, eta horregatik bere lanak erresonantzia handia du nigan. Eta gogo handiak ditut eztabaidatzeko mai honen inguruan. Eta bere lan aipagarrienen artean 2004an argitaratutakoa dugu. Esango nuke lan hura iraultzailea izan zela eta pentsatzen du feminista marxista guztiak ados egongo direla. Federicik erakusten du genero mederakuntza sustraituta dagoela kapitalismoaren oinarrian. Hau da, ez da bidean sortzen den zerbait, baizik eta kapitalismoaren oinarrietan dagoen zerbait. Badago metaketa primitibo hori, lurraren ustiapen hori, lurraren esplotazio hori, haren oinarrietan dago. Federicik azken urteotan, bere aktivista lanarekin jarraitu du, eta hainbat liburu gehiago argitaratu ditu, horrez gain, hainbat itzalditan parte hartu du, mundu osoan zer YouTubeen badaukagu, bere lana, bere materiala, eta benetan atsegin handia dela, bera gaur gurekin hemen izatea. Lorena Kapnalek ordezkatzen du urrengo belaunaldia. Bera ere pentsalaria da. Guatemalako emakumea dugu, 1973an jaioa, eta Kapnalek bere buruari feminismo lurralde esaten dio, eta berak ekarpen handia egiten dio feminismoaren epistemologiari. Emakumea ausarta dugu, eta berak erakusten digu feminismoak estigmatizazioaren, kriminalizazioaren aurka egin behar duela. Bere herrialdean hala egin behar du, eta gainera erakusten digu mobilizazioak ez direla doakoak. Kostatu egiten dela Guatemala bezalako herrialde batean.
bera hainbat espazio komunal territorial sortu zituen, emakume indigenen elkartea sortu zuen, besteak beste, eta salatu egiten dute feminizidioa, emakumeen aurkako indarkeria, hainbat protesta antolatzen dituzte. Eta 2016an sortu zuen Saka Fundazioa eta esper dut horri buruz gehiago kontatu ahal izatea. Bertan defendatu egiten dituzte Guatemalako antzinako lurraldeen izatasunak. Eta horretaz gain, berak zaintza eta osaketa antzinakoarekin lan egiten du. Bere lana oso lurraldekoa da, baina aplikatu daiteke beste hainbat lurraldeetara ere. Hainbat hitzaldi eman izan ditu, eta materiala guztia ere YouTubeen aurkitu dezakegu. Horretaz gain, gurekin dugun Lorena Kapnalek lurralde gorputz lurra hitz egiten du. Oso kontzeptu interesgarria darabil berak, eta iruditzen zait garrantzitsua dela lurraldeen konexio hori ustiapen eremu baitira gorputzak eta lurraldeak. Sentipentsatzea kontzeptua ere baliatzen du, oso interesgarria iruditzen zait ere. Hor nortasuna eta sentimenduak uztartzen ditu. Europan bereizi egiten ditugu, ezta, oso departamentu berezietan eta bananduetan sentitzea eta pentsatzean. Bere kasuan uztartu egiten ditugu. Azkenik, Dilart Dirik dugu, 1981an sortua, Turkian, eta bera kurdua da, eta bere kasuan, ies egin behar izan zuen Alemaniara, eta gaur egun Erresuma Batuan bizi da, unibertsitatean dihardu, ikerlari gisa, Oxfordeko unibertsitatean zehazki, eta bera ere emakume oso aktiboa da, esan beharra dago, hainbat hitzaldi eman izan dituela, berak ere, eta bere lana oso interesgarria da. Berak ere ekarpen handia du egiteko, eta laster argitaratuko du beste liburu bat, kasu honetan emakume kurduei buruzkoa. Eta esango nuke Dilart Diriken lanean badagoela gauza oso zirraragarri bat, eta da kontatu egiten digula Siria iparraldean zer gertatzen ari den. 2012an eremu autokudeatua sortu zuten, eta gerra zibilean murgilduta zaudela. Beraien kasua oso interesgarria da, eta nik hain zuzen ere ez nuen honen berri, eta benetan oso deigarria izan zen ikustea Barrojava izeneko hori sortu zutela, ez da ezagutzea zer nolako jardun bide zituzten emakume kurduek, ikustea nola sortu diren oinarriko mugimendu batzuk, eta ikusten ditugu azken baten beste ikuspegi batzuk, hitz egiteko beste modu batzuk, patriarkatuaren aurka borrokatzen dute, beste modu batekin, ez da? Eta hitz egiten dute ere emakumeak duen erdiguneko kokaleku horretaz. Iruditzen zait hori guztia beraiek esaten duten bezala izan beharko liratekeela mundu osoan, eta benetan irrik handiz entzungo dut Dilart Diriksek esango diguna. Hitz egiten digu gizarte berri bat sortzea zeinetan emakumeak zer esan handia duen. Eta Rojavan hezkuntza duten ulertzeko moduaren arabera, hausnarketa pertsonal bat gertatzen da hezkuntzan. Beraiek diote, iraultzarik handiena garunean, adimenean gertatzen dela. Eta
justizia eta iraultzaren ideia berri bat edo berritzaile bat dute. Hitz egiten dute adimenaren iraultzaren garrantziaz. Oso kontzeptu garrantzitsu iruditzen zait eta baliatu nahiko nuke mai inguru hau horri buruz hitz egiteko. Rojaban esaten dutena benetan interesgarria baita, garrantzitsua gainera. Aurrerago ea heltzen diogun horri eztabaida honetan. Eta hitzlariei hitza eman aurretik esango dut beraiek hitza hartuko dutela, ni galdera batzuk egingo dizkiedala ere, eta 20 minutu inguru hartuko ditugu saio amaieran ere parte hartzen ari zareten horiek galderak egin ahal izan ditzazuen eta eztabaidatu ahal izan dezagun ere. Pertsona bat arduratuko da txataren iruzkinak eta galderak jasotzeaz eta esan bezala azken 20 minutu hori baliatuko ditugu galderetarako eta hausnarketa horiek jasotzeko, horien inguruan hitz egiteko. Eta eztabaida horrekin amaituko dugu bi orduko saio hau. Eta hori da plana gaurko duguna. Eta lehenik eta behin hitza emango diot Lorenari, hitza emango diet ere, gero Dilarri bere aurkezpena egin dezan, baina lehenik eta behin Lorenari. Eta azkenik Silvia izango dugu hirugarrenik. Hurrenkera horretan parte hartuko dute. Silviarentzat galdera zehatzagoa ditugu. Eta esan bezala, beraz, lehenik eta behin hitza emango diot Lorena Capnali. Aurrera Lorena, zurea da hitza. Masasa la chola at sail cholegil chokereish como un abrazo y un saludo a la distancia. Mila esker eta besarkada bat bidaltzen dizut maiaketxi hizkuntza erabilita eta agur bat hitzak eta pentsamenduak josten ari diren gure lagunei, kidei, Silvia Federiciri, nire maikide izango diren Dilartiritzi ere eskerrik asko. Eta agur bat ere konferentzia marxista feministan parte hartzen ari zaretenei, antolatzaileei eta gaur parte hartzen ari zareten guztiei. Nik hasi nahiko nuke azalduz pixka bat nola lotzen den harreman hau nire historian, nola lotzen diren bizitza eta pentsamendua, nola sortu den nire pentsamendua, nire existentzia zarkatzen duten historio, borroka eta pentsamoldeekin horiek inspiratu baitituzte ibilbide hauek. Esan nahiko nuke antzinako herrientzat eta jatorrizko emakume gisa ezin dudala pentsatu kontzientziaren beste ikuspegi kosmogoniko horrekin kosmosentitu egiten dut bizitza. Eta ari hautsiak daudenean existentzaren duintze horretan gorputza gorpuztasuna bizitza egiaztatzeko gune ezer oso sentitzen dira. Bidegabekeriak, tristeziak, utxune existentziala sentitzen dituzte. Eta hori da nire historiako parteak eta jatorrizko emakume gisa bizitza kosmosentitzea, sentitze hori politiko bihurtze da existentzia duintzeko harreman horretan. Neskatila nintzela indarkeria sexuala bizitu izan nuen eta gizon indigena baten eskuetan bizi izan nuen. Eta egiaztatze espazio hori nire mundu indigenean sortzen du beste kontzientzia energia bat. Zer gertatzen da herri indigenetan? Zergatik ditugu enuntziatu zoragarria bizitza sustatzen dutena, bizitzaren duintasuna, baina baita ere zerbait gertatzen da komunalitate indigenen barruan? Nire historia ez delako bakarrik bizitako historia. Hainbat urte
eman ditut, ekarpen feminista hori besarkatzen pertsonala politikoa da, baina baita ere bideo horietan berradierazi egiten dut existentzia emakume indigena gisa berradierazteko, baina baita ere identitate politiko batekin feminista komunitario territorial gisa. Eta horrek kontzientzia dimentsio berri bat ekartzen dit, pertsonala politikoa da, baina zineiz horretara mugatu horrek dimentsio individual batera muga nazakeelako. Herri eta antzinako herrientzat, herri indigenentzat bizitza komunala denez, komunala dena da politikoa. Eta hor elkarlotzen dira kosmo sentitzea eta kosmo pentsatzea. Eta gustatzen zaigu harreman kosmo sentitzailea, kosmo pentsatzailea ekartzea. Ez dut asmatu, ez dut sortu senti pentsatzea, hori bada herri indigenen harreman bat. Nik harreman kosmo sentitzailea eta kosmo pentsatua harreman politikora ekarri ditut garai honetan. Eta harreman senti pentsakoro horretan, orduan, ekarri egiten ditugu elementu horiek kritika sendoa egiteko arrazionaltasunari, aztertzeko zer kausa egon diren indarkeria egoera horietan nire existentziaren aurka, komunitateen aurka, beste neska eta emakumeen aurka, historia horiek partekatuak direlako. Eta iruditzen zait guretzat garrantzitsua dela aipatzea, harreman sentipentsakorra soilik dela posible, baldin eta bizitzarako kontzientzia osnarketa sakonak badakartza. Eta hor, josi eta lotu dut. Hor, aur eta emakume gisa bizitako indarkerien, gerren, arrazismoaren, pobretzearen, historioen biktimizaziora ez mugatzeko emakume eta neska aur indigena gisa, ez bainaiz bakarra, gainera hori bizi duena. Eta nola elkarlotu da hori guztia, nola ekarri duen indignazio iraunkor bat. Eta baita ere susmo handiko esperientzia bat emakume indigena gisa. Feminismoek planteatu dute susmoaren hermeneutika. Eta ezinbestekoa izan da, ez da mundua berriz aztertzeko. Nik susmo kosmogonikoa planteatzen dut. Antzinako herrietatik nola berriro aztertu. Nola berriro aztertu gure eguneroko bizitza horiek. Emakume indigenen mendekotasuna eragiten duten usadio horiek. Eta hor, nik lotura bat sortzen dut. Emakume indigenen borroka ez dagokio bakarrik 532 urteko Gaztelaniako kolonialitate horri. Eta antzinako memoria ederra dugu kolonizazioen aurretik ere, bizibilitate kosmikoa, politikoa izan zuten amonak, emakumeak, arbasoak egon ziren, jakintsuak, zerbait gertatu da txikatean, bizitzaren sarean, hori da aurra nintzela pentsatzen nuena. Jatorrizko herriek maitasuna eta bakea aldarrikatzen baditugu, zergatik kontatu behar dut aurre indigena gisa indarkeria sexualeko historio bat errepikatu egiten da. Zer gertatu zen komunalitate indigenarekin? Patriarkatu kolonialaren formak hartu ziren. 500 urte iritsi zen horretatik hartu dira, edo bestelako haustura daude, aurrekoak direnak. Eta hortik interpretazio bat, lotura bat egiten dut, sentitu. Sentitze hori politiko egiteko eta harreman berriak hartzeko pentsamendura. Zalantzan jartzeko, interpelatzeko, iristen zaizkigun feminismo okzidental, hegemoniko eta oso akademikoen formak.
Interpretazio oso objektiboa egiten baitute, puntuala, emakumeen menderakuntza egoeren inguruan, opresio egoeren inguruan, eta batzuetan badirudi irakurketa oso estandarizatuak egiten direla, ezta? Eta antzinako herrietan, kosmogonian, kasu honetan kosmogonia mailan eta xinkan, enuntziatu zoragarriak daude bi herri hauetan. Eta existentzian austurak egon badira ere, enuntziatu ederra daude, memoria ederra daude. Eta interpelatu egiten dute, kontzientzia sakoneko beste dimentsio batzuk sustatuz, milaka urtez eta une jakin batean, existentzia harmonizatu zuten antzinako memoriak ekartzeko, emanak izan zaizkigu, ez da, bizitzaren sarean existentziak, energia zoragarriak, eta antzinako herrietan mundua aurrepatriarkalean izandako jartzunak hitz egin dezakegu. Harmonizazioan, kosmogoniaren printzipio bat, bizitzaren anistasuna da. Ezer ez da berdin, ezer ez da errepikatzen, ez daude bi bai berdin, ez daude bi harri, bi hazi, bi gorpuztasun berdin. Ezin dut bada ulertu mundu indigena. Interpretatzen baitut, bizitzako indarkeria horiek, nik bizitakoak, sartu egin baitziren komunalitate indigenan, harmonizazio bizitzaren sarea hautsiz joan zirela modu patriarkalak. Adibidez, jatorrizko eta antzinazko patriarkatuaren konfigurazio bat eginez, matxismo indigenak bere testu ingurua du, bere adierazpideak, bere denborazkotasunak, kodeak, akordioak, aginduak, itunak, eta duela oso gutxi, iritsi zitzaigun beste forma patriarkal batekin elkartzen da, kolonial occidentalarekin, hor elkartu egiten dira, aginduak, akordio patriarkalak, eta indartu egiten dira, forma patriarkalak. Eta hortik, aur gisa sentitzea, zergatik interpelatu, zergatik zalantzan, jarri nire mundu indigena, eta zergatik gara pobretuak. Zer gertatu zen, antzinako herriek genituen bizimodu zoragarri horiekin. Feminista, komunitario, territorial gisa, jatorrizko emakume gisa, uste dut ekarri behar dugula beste dimentsio bat, eta da sentitzak denbora askotasuna duela, emakume indigenen eta antzinako herrietako emakumeen kasuan. Eta denbora askotasun horiek ezin ditugu denbora gregoriarretan interpretatu, denbora askotasunak okupatu egin behar dira indigenen arabera sistema patriarkalen konfigurazioa gure existentzia hausten duena, kolonizazio moduna horretik iritsi baizen, eta gero Gaztelako beste kolonizazio modu batzuk iritsi ziren, pilak eta horren ondorioz gorputzen gaineko opresio historiko eta egiturazkoen sarea sortu zen. Eta gorputzasun horietan, anistasunaren printzipioagatik, mundu zoragarri batean sinesten dut. Eta gaur, anistasun manifestatu bat dakar, existentzia duintzeko bizi energia gisa. Horregatik ez dut ikusten mundu indigena mundu heterosexual gisa, baizik eta existentzien anistasun manifestatu gisa, kosmogonia printzipio gisa, koherentzia gisa, bizitzarako harremania harmonio txurietan, eta horre besarkatu nahi lurraldean anistasunaren bideetan, ez dugu antzinako hizkuntza bakarra hitz egiten, ez dugu pentsamolde bakarra bizitze onaz hitz egiten denean ere, adibidez, inposatutako gaztelania kolonialean singularrean beharrean pluralean baliatzen dugu. Hainbat modutara esaten da gure hizkuntza, hainbat modutara manifestatzen delako, zeharkatzen gaituen aro honetan sentitzeko eta pentsatzeko moduetan. Eta esan nahiko nuke ere, nirea ez dela pentsamolde individual pertsonala,
lotuta dago komunalitatearekin, komunala dena politikoa da. Lain oplata, lata otlain esaten dugu maiak etxean. Ni zu naiz eta zu ni zara esan nahi du. Korpustasunen artean bizitzarako kontzientzia harremanak baitaude, baina ez dugu mugatzen gorputzen artekora, naturara ere eramaten dugu. Ni zu naiz eta zu ni zara naturaren kasuan ere, animaliekiko harremanetara ere, bizitzarako harreman kosmikoetara, emakumen gorputzetan ehundutako ilargiaren faseak milaka urtez bizi izan dira emakumen obulutegietan antzinako egutegia sortzeko, emakumen menstruazio eta odol lederrean oinarrituta. Bizitzen ezinbesteko elementua da, eta sistema patriarkalaren logika balio gabetu mutilatu egin ditu, eta gaur egun botere harreman jerarkiko horietan nola interpretatzen dut nire sentitzea, nire existentzia. Hori ez dator soilik nire pentsamendu eta osnarketa sakonetatik, hori badator ere gure amona Ixbalamen errebelazio eta harreman oso antzinakotik. Ixbalamek emakume ederre eta jakintsuak esan nahi du gerrariak. Ixbalam, jaguar emakumeak, oianekoak, mendizerretakoak, menderakuntza moduei aurrekin dioten emakumeak. Hori hartxatu du nire kontzientzian, eta hortik nire harreman sentipentsatua eta politiko egiten den harremana garai honetan emakume indigena gisa dugun existentzia duintzeko. Pushban krios, mila esker. Mila esker. Eta jarraian, Lorenak denbora oso ongi errespetatu du, eta jarraian dilartiritzi emango diogu hitza bere aurkezpena egin ahal izan dezan, bere bizitza eta lanari buruz hitz egingo digu. Lehenengo aurkezpen hau nahiko izaera orokorrekoa izango da, orokorra. Aurrera Pilar, bai. Eskerrik asko, Signa. Zer zaila den Lorenaren ostean hitz egitea. Benetan, miresmen handia baitiot emakume honi. Niretzat atxegin handia da hemen egotea, benetan niretzat gauza handia da hemen egotea Lorenarekin, Silviarekin, benetan miresten baititut feminista gisa, eta beraz berriro adieraztea hemen egotea zer nolako atsegina den, eta eskertu nahi ditut antolatzaileak. Ez nuke gehiago edo gehiegi luzatu nahi bizitza pertsonalaz hitz egiten. Iruditzen zait Lorenak alderdi garrantzitsuak aipatu dituela, ez da pentsatu behar ditugu gure bizitzak komunitateetan txertatutako zerbait bezala. Pentsatu behar dugu zer gertatu zaigun Turkian jaioa naiz, Alemanian hasitakoa, eta horrek badakar berekin nire bizitza maila askotan lotuta egotea etorkinen eta errefuxiatuen historiarekin, langile klasearekin ere, askoz modernoagoa baita ni bizi izandako herrietan, ez da, gurasoek lan handia egin behar izan zuten, gogor lan egin behar izan zuten, eta nik zortea izan nuen tresna eta mekanismo asko dituen sistema batean eta planteamendu politiko batean hasia izan naizelako. Testu inguru kapitalista batean nago aurregun, baina nik diasporan liberazio mugimenduen inguruan ibili naiz, eta horrek babestu egiten ditu ni bezalako pertsona, babestu egiten gaitu
Eta babestu egiten gaitu aukera ezen kapitalisten aurrean, ez da edo, ez egiteko hain zuzen ere horrelako aukerak. Offenbachen hazia naiz Alemanian, eta han indarkeria handia dago emakumeen aurka, komunitate, migranten komunitateetan oro har pobrezia, arazo sozialak daude komunitateetan, kontuan izan dezagun gatazkek leku aldatutako pertsonek osatzen dituzela komunitate horiek, eta Alemaniako gobernu orokorrak hori esan dezagun onartu egiten duela, naiz eta badakien zer gertatzen den. Beraz, Kurdistanen gertatzen zena ere leku aldatutako komunitate horietan bir sortzen zen, eta ikusten dugu nola erasotzen dituzten errefuxiatuak Europako mugetan, eta era horretako esperientzia eta bizipenak islatu egiten dira Europan ditugun bizitzetan, oso lotuta daude munduko beste lekuetako gertakizunekin. Gaur egun asko hitz egiten da krisialdi klimatikoaz, eta hori lotuta dago bizitzaren krisialdiarekin. Feminizidioez hitz egiten dugu. Eta gai horiek guztiak badirudi gauza oso potoloak, oso handiak direla. Baina mugimendu asko daude ere hainbat ikuspegitatik horren aurka ari direnak. Gogoratzen dut 14-15 urterekin irakurri nuela liburu bat, eta izenburua ahaztuta dut. Baina liburu horretan hitzak jartzen zioten sexismoari, deskribatu egiten zuten, eta nik bapatean ulertu nuen bizitzen genuena bazuela izen bat. Niretzako hori izan zen deskubrimendu handia, gero patriarkatoa bezalako hitzak ezagutu nituen. Eta niretzako benetan izan zen gauza harrigarria ikustea bazeudela hitzak deskribatzeko bizitzen ari ginena. Eta orduan ulertu nuen hori guztia, gustatzen etean hori guztia, existitzen den sistema baten parte dela. Eta orduan, ulertu nuen, etzela nire patuarekin lotutako zerbait, baizik eta epe luzeko sistema batekin lotuta dagoela. Eta historia batek garamatzala gaur egun bizitzen dugun horretara. Eta hori desegin daiteke. Eta lan horretan dihardute Lorenak, Silviak, beraien lanarekin inspirazioa sortzen baitute, ni inspiratu ninduten, besteak beste. Eta sentitzen dut, zer nolako harremana dudan gertatzen ari denarekin, eta ulertzen dut Kurdistanen gertatzen den historioak, Alemanian gertatzen denak ordezkatzen nautela, lehen ez nuen horrela sentitzen, baina emakumeen erresistentziaren historiari buruz irakurtzen dudanean hor bai sentitzen naiz identifikatuta, eta ikusten dut nire bizitza opresioarekin lotuta egon dela hainbat zentzutan. Nik ez dut nire lekua bilatu behar sisteman, izan ere, ez nago harritzen lekurik ez aurkitzeak sisteman. Estatu gabeko komunitate indigenek, langileenak, gazten komunitate horiek guztiak badira herritar aktiboek osatutako komunitateak, eta horiek bultzatzen dute aldaketa bat munduan, eta hori garrantzitsua da patriarkatua ari garela ere batetik ulertzeko gertatzen dena. Eta bestetik ere, aipatu nahiko nuke niretzat oso inspiratzailea izan zela feminismo indigena sozialista, emakume beltzena, feminismo mota asko daude, hainbat modu liberal daude ere feminismoaren barruan, eta badaude forma estatus zentrikoak, eta niretzat inspiratzailea da ikustea plataforma asko ugariak ditugula, termino estrategikoak erabiltzen ari naiz, eta horri esker ikas dezakegu elkarren gandik, elkarren terminologietatik harremanetan jartzen gaitu, eta horrek indartu egiten du gure erresilientzia, eta terminologia horrek erresonantzia unibertsala du. Historikoki horrela izan da, eta iruditzen zait feminismoak sakrifizio handiak egin dituela, olatuka deskribitzen delako feminismoa, baina hori bada ikuspegi eurozentriko bat, hori bada emakumeen erresistentzia ulertzeko modu Europa zentriko bat. Eta patriarkatua bera bezan aintzinakoa da, teoria politikoa liberazioarena, estatuaren aurkakoa ere, erdigunean egon da patriarkatoren analisian, kapitalismoaren analisian, eta horrek guztiak oihartzuna du pertsona askorengan, erresonantzia bat du. Eta hori horrela da oso garrantzitsua delako
mundu honetan gaur egun alternatiba bat izateko. Munduko hainbat lekutan alternatibak behar ditugu. Eta mugimendu sozialak saiatzen dira alternatiba horiek eskaintzen. Eta horrek niri ikuspegia izugarri zabaldu zidan. Praktika asko suntxituak izan dira. Eta iruditzen zait ere honek erakusten digula ez dugula ezer asmatu behar, ez dugu gurpilik asmatu behar. Kultura suntxitzen ari gara, historia demokratikoa eraila izan da urte hauetan zehar. Eta Kurdistango liberazio mugimenduak, askapen mugimenduak erakusten digu batetik dagoela zibilizazio estatala eta bestetik zibilizaziotik kanpo geratu dena, ezta? Eta hor identifikatu gaitezke resistentziarekin munduko beste hainbat lekutatik etorri arren mugimendu feministetan ere bilatzen ari gara nola gainditu ikuspegi unibertsalista europear zentrista hori feminismoan ere gertatzen baitzaigu. Eta erabili egiten da hizkera hori guztia, terminologia hori guztia eta gure egiten dugu. Eta horreko jartzun bat sortzen du mundu osoan zehar, esango nuke feminismoak gaur egun, eta horregatik da garrantzitsua kurduek egiten dugun ekarpena, eta munduko beste lekuetatik egiten den erresistentziaren ekarpena, garrantzitsua da erakusten digulako ez dugula zertan amore eman kapitalismoaren iruditeria honen aurrean. Gero eta gehiago, sartzen dituzte emakumeak, hainbat jatorri arrazialetakoak, seksualetakoak, barneratu egiten ditu kapitalismoak, baina hori egiten da estatuari eta kapitalismoari zerbitzatu diezaioten individualitate horiek. Eta uste dut feminismo iraultzaileek hain zuzen ere hor badugula ekarpen bat. Eta kontuan izan behar dugu, askotan hizkerak berak eskutatu egiten dituela opresio horiek, eta bilatzen dela sisteman barneratzea. Eta nik egin dudan ikerketetan ikusi dut nola egiten den hori. 21. mendean kolonialismoak gaur egun beste itxura bat du, batzuetan nire itxura du, ezta? Eta hainbat gobernuz kanpoko erakundek industria oso garrantzitsu bat sortu dute aldaketak iraultzak eraginez gizarte zibilean. Eta horien helburua da aldaketa erradikal bat txikitzea. Eta horretaz ohartu behar gara. Gure mugimendu askotan ez gara horretaz ohartzen. Eta beraz, ikusi behar dugu, ea nola koeragina duten askotan finantzatutako erakunde horiek estatu batuetan egiten ari dira, ez da? Ikusten dugu nola hoden aldaketarako eragileak benetan ez dutenak helburu gisa pertsonen egoera aldatzea munduko hainbat lekutan, ez da? Gero eta gehiago entzuten dugu. Emakumea izan da, lehenengo emakumea, ezakizera eta bakizera esaten, eta erraza da horrela hitz egitea. Erraza da esatea lehenengo emakumea izan dela hau edo beste egiten, baina horrek aldaketaren ideia kapitalista individualistara garamatza. Eta interpretazio batera, aldaketaren interpretazio batera. Emakumeen erresistentzia beti izan da botere indar kolektibo bat, eta hori landu egin behar dugu, esango nuke mugimendu feminista kurduak hor baduela ostertza oso gertu jarrita, orainean eta une honetan eta hemen. Autonomiaren bidez. Eta gero eta gehiago bilatzen dira irtenbideak sistema estataletik kanpo autodefentsaren bidez, autonomiaren bidez, hezkuntzaren inguruan pentsatuz, pandemian zehar, noski, aldaketak eta arazoak sortu dira, ez da? Arazoak sortu dira eta ikusi dugu arazoen horien aurrean behar ditugula egitura zentralak, baina kontuan izan behar dugu estatuari egiten zaizkion eskakizunetan kontraparte bat egoten dela, kontrapartida bat, estatua ez da
iraultza femeninoa gertatzeko gunea. Ez guk ulertzen dugun munduan. Ez da gertatuko sistema burokratiko horretan zeinetan erdigunean gizon zuria dagoen. Beraz, goazen pentsatzera, nola antolatu bizitza. Osasungintzatik hasita eta hezkuntzaraino emakumearen askapena pilar nagusi bat da gure askapen mugimenduan, baina soilik mugimendu kurduan eta mundu kurduarekin lotuta baizik eta eskala zabalago batekin. Paradigma aldaketa bat gertatu da azkeneko bi hamarkadatan eta gero eta gehiago ikusten ari gara nola mugimenduak konpromiso hartzen duen hainbat pertsonarekin, hainbat jatorri eta tradiziotako pertsonekin, feministekin ere. Nik esango nuke hor txip aldaketa bat gertatu dela, zerbait ulertu eta barneratu egin dugula. Eta horregatik hainbat jardun bide barneratzen ditugula. Eta hor lan estrategiko bat egiten ari gara, eta da gure borrokaren gandik, beraren gandik ikastea. Eta gure analizian, emakumearen auzia ez da bigarren mailako gauza bat, eta iraultzaren baitan dagoen zerbait bezala hartzen da. Gure buruarentzako alternatiba bat lantzen ari gara, eta hor ezinbestek. Eta gune honetan alternatiba bat sortzen ari gara guretzat, beraz, badago hor lan bat ezinbestekoa dena batzutan ikusezina izan arren. Eta hori gertatzen ari da mugimendu politikoa horren barruan, familietan, edabideetan, hezkuntzan, mugimendu sozialetan, beharrezkoa da ikustea kapitalismoaren printzipio organizatiboa dela, hori argi izan behar dugu, eta iruditzen zait Europako komunitateetan hasi garela aldaketak ikusten, gauzak normalago bezala ikusten ari gara, eta dagoeneko ulertzen ari gara gauza batzuk onartezina direla, ezin dugu abusatu, emakumeen elkarteek hor beraien ekarpena egiten dute, eta egoeraren arduradunari erantzuna zuleari seinalatzen diote, beraz, hor ari gara aurrera pausoak ematen. Eta emakumeen mugimenduen ideologietan, utopia ez da irudikatzen dugun zerbait, baizik eta garatu egiten dugun zerbait, aurrera pausoak emana ahala gauzatzen dena. Mendira igotzea bezala da. Piskanaka, hasten gara, ostertzori handituz ikuspegia zabaltzen hasten gara. Urratxez urrats egiten dugu, aurrera etengabeko borroka baten bitartez. Eta etengabeko borroka, konstantzia hori ezinbestekoa da, eta hori gure mugimenduan ere kontuan hartzen dugu. Ez dugu hitz egiten soilik emakumei buruz, mugimenduan komunitate osoa, emakumen komunitate autonomoa da ere. Eta lan egiten du bermatzeko gure kamaradak ere gogoan dukitzen ari direla gure borroka zarkakotasunez eta presente baitago gure bizitza osoan zehar eta hori ertxiki lotuta dago egiten dugun beste guztiarekin. Eskerrik asko gonbidapenaren gatik. Okay. Eskerrik asko gonbidapenaren gatik. Eskerrik asko. Dilak, uste dut osongi dagoela gainera tonu optimista bat izatea eta mendiaren irudi horrekin, ez da, amaitzea, aurrera egiten dugunaren sentsazio horrekin. Eta iruditzen zait horregatik dela inbeharrezkoa, hau bezalako hitzaldiak eta konferentziak antolatzea, ez da, azken batean honek balio digo, ikusteko gauzak egiten ari direla, aurrera pauso gertatzen ari direla mugimendu feminista antikapitalistan. Antsietate handia dago emakumei buruz hitz egiteko moduen inguruan eta guztia itxaropengarria da. Eta jarraituko dugu hitz egiten lortzen ari denari buruz, baina horretan sartu aurretik orain Silvia Federici aurkeztu nahi dut. Silvia Federiciren lana oso garrantzitsua da. Eta 2018an artikulu bat idatzi zenuen eta marxismo feminismoari buruzkoa zen. Eta artikulu horretan esaten zenuen
Marx kritikatu ahal izateko ikuspegi feministatik Marxetik beratik harago joan behar ginela. Eta esaten zenuen ere Marx enkasillatuta zegoela bere garaiko pentsamoldean eta horretaz harago joan behar ginela. Esaten duzu Marxek ez duela generoa hitz egiten kapitalean, baina hori ez dela ahazten zaiolako, baizik eta berez ezin zuelako ulertu bere pentsamendu ildo horretan. Horregatik da beharrezkoa gu harago joatea. Eta nik galdetuko dizut, hitz egin dezakegu oraindik modu transatlantiko batean, marxismo feminismoaz? Eta zer da, zuretzat, marxismo feminismoa? Oso galdera ona, bai, eskerrik asko. Eta lehenik eta behin agurtu egin nahi ditut, hemen dauden emakume guztiak, hemen dauden pertsona guztiak, atsegin handia da, hemen egotea, bai Lorena, bai Dilarri entzuten, gauza asko esan dituzte, niretzako benetan erresonantzia eragiten dutenak, nire sentipentsatze horretan, nire sentimenduan pentsatze horretan, sentipentsatzea bera ere oso lotuta dago nire borrokarekin, nire bizitzarekin. Eta pixka bat lotura bat sortzeko dagoeneko esan den horrekin, naiz eta gero zehaztasunetan sartuko nahi zen, esaneko nuke zerbait marxismora eta borroka antikapitalistara iritsi nintzen moduaz. Biografia bat ez da inoiz individuala. Eta nik, hain zuzen ere, lotura bat sentitzen dut. Milaka eta milioika pertsonekin partekatzen dudan historia horri dagokionez. Dagoeneko signek adierazi du aurkezpenaren hasieran, ez da? Ni Italia fasistan sortu nintzen nazien okupazioan zehar, Bigarren Mundu Gerran, 9 urte nituela eskolarekin, txango bat egin genuen argazki erakusketa batera, eta han ikus zitezkeen kontzentrazio ere muak. Eta nik gogoratzen dut horrela ulertu nuela mundua aldatu beharra zegoela. Ulertu nuen mundua oso bidegabea zela, oso distraktiboa zela, eta hori esaten dut ez aipatzea arren, fasismoak utzi zuen gizarte patriarkal oso gura, oso misoginia handiarekin gainera, eta horregatik, guztiagatik, ikusi nuen beharrezkoa zela horren aurka borrokatzea, patriarkatoren aurka borrokatzea, eta mugimendu feminista sortu zenean ere, hasiera-hasieratik jakin izan nuen zerbait egin behar zela. Nire bizitzako bigarren zati batean, bigarren fase batean, gizona izateko ametsa nuen, pentsatzen nuen ere sexu aldaketa prozesuari ekingo niola, orain egia esan, pozik nago ez nuelako trantsizio hori egin, baina horretan pentsatzen nuen, ez da? Eta esan behar dut, ere, nik nazismoaren eta fasismoaren aurrean erresistentzia handia egin zuen herri komunista batetik natorrela. Eta kalen izenei erreparatuz gero ikus daitezke fasismoan zehar eta okupazioan zehar ereldako pertsonen izenak daudela kale izendegietan. Eta hor guztian sortzen da ere kondaira bat, ez da? Klaseekin lotutakoa, langileen klaserekin eta barrekin lotutakoa. Nik 16 urterekin nire burua komunista bezala sentitzen nuen. Nire barruan errebelde bat nintzen, ez da? 16 urterekin jada. Eta feminismora iritsi nintzen beraz, ezkerreko jarrera batekin. Eta ni feminista izan aurretik ezkertiarra nintzen. Eta oso azkar, esango nuke nire belaunaldiko emakume askori gertatu zitzaien bezala, Marxi begiratu nion, ez da? Ari begiratu nion, opresio patriarkalaren arazoari erantzun bat bilatzeko. Eta berehala ulertu nuen Marx oso garrantzitsua zela, eta hor esango nuke badudala marxismoarekin harreman bikoitz bat, edo aldebiko bat. Nire iritziz oso garrantzitsua da beti itzultzen naizaren gana,
eta irakurtzen dut bizitzako hainbat faseetan zehar, eta iruditzen zait, eta beti iruditzen zait itzutzen naizela Marxen gana, eta behin eta berriz irakurtzen dut bizitzako hainbat faseetan, eta benetan ezinbestekoa iruditzen zait esaten zuena. Funtsezkoa, delako berak esaten zuena. Eta izan ere, Marxek bere ulertzeko modua zuen, sustraiak ulertzeko bere modua, kapitalismoarekin gertatzen dena ulertzeko modu berezi bat zuen, eta lanaren ustiapenean oinarritutako eredu kapitalista horren sustraiak ulertzen zituen modu batera, niretzat erabakigarria dena, eta aberastasun pribatuaren metaketak alienaziora garamatzala esaten du, eta iruditzen zait analisi hori gaur egun ere funtsezkoa dela. Beraz, aldaketa asko gertatzen ari diren arren kapitalismoaren baitan, marxismoa oraindik ere zentzua duen zerbait da, oraindik ere garrantzitsua da nire ikuspegian, eta aldi berean argi dago ere, ni ere banaizela belaunaldi zehatz baten parte, eta nire belaunaldian Marx erabili genuela kapitalismoaren sustraiak ulertzeko, opresioa ulertzeko, eta horrek zerikusi handia du ere ugalketa sozialaren analisiarekin. Ugalketa soziala guretzat badago iraultzaren erdigunean, egin beharreko iraultzaren erdigunean. Eta analisi horren guztiaren jatorria Marxen dago, ikusi genuelako ordaindu gabeko lanaren arazoa emakumei eragiten diena, ugalketaren menderakuntza, etxeko lanen menderakuntza, eta naturarekin dugun harremanarekin, ingurumenarekin lotutako menderakuntza guztia, aberastasunaren metaketarekin lotuta dago, eta hori funtsezkoa da, oinarrizkoa da. Izan ere, ugalketa sozialarekin lotutako analisi garrantzitsuenetako batzuk oinarritu dira, hain zuzen ere, Marxek ugalketa sozial hori interpretatzeko zuen gaitasunean, berak ulertzen baitzuen, onurak zekartzala eta onuragarria zela eta gako bat zela kapitalaren ugalketan. Kapitalaren ugalketarako ezinbestekoa zen lan eskuaren ugalketa. Eta aldi berean, horrekin batera, Marxek ez zuen ikusten ugalketa sozial hori horrela, edo arreta jartzen zuen lan ordainduan. Eta berak hor ardazten zuen bere lana. Hor ardazten zuen subjektu iraultzailea. Eta hori da guk gainditu behar duguna, hor divergentzia bat eduki behar dugu. Eta ulertu behar dugu Marxek bere mugak dituela, eta muga horiek bere esperientziarekin eta garaiarekin lotuta daudela. Eta, hala eta guztiz ere, kontuan izan behar dut, nirekin lan egin duten emakume askok egindako lana lotuta egon dela, hain zuzen ere, ulertzearekin hau guztia, aipatu dudan hau guztia. Eta iruditzen zait gai izan bargarela hartzeko Marxen elementu oinarrizko hori, baina hortik abiatuta beste kontzeptua garatu behar dugu. Ez hori borroka feministarako, baizik eta baita ere mugimendu kapitalismoaren aurkako mugimendu iraultzailean. Eta noski, hor ere inpaktu batu, ez da, borroka antikolonialaren jarrera horrek, apartheidaren aurkako borroka horrek, eta horiek guztiak ere ezinbestekoak dira, funtsezkoak dira, eta kontuan hartu behar dugu zer nolako inpaktua duten mugimendu indigenen borrokak. Ulertzen ditu, dauden mugak, dauden arazoak, noski. Eta kontuan izan behar dugu horrek guztiak eragiten duela, ere, eskema patriarkalaren errepikapen bat. Eta egonda ere mundu osoan mugimendu iraultzailearen indigenizazio esan dezakegun bat. Eta urteetan zehar, marxismoa izan da esan dezagun gidalerro bat. Eta nik gero eta gehiago egunetik egunera distantzia handiagoa hartzen dut lerro horrekiko.
Eta ez bakarrik subjektu iraultzailearen garapenari dagokionez, baizik eta baita ere pixka bat lotuz Marxek alternatiba bat eraikitzeko egiten zuen proposamenari dagokionez. Hor, Marxek zeritzon kapitalismoak baldintza material batzuk sortzen zituela gizarte komunista baterako, eta nik hori ezin dut onartu, ezin izan dut inoiz onartu. Eta orain ez du denborarik horretan sakontzeko eta arrazoietan sakontzeko, baina iruditzen zait horrela dela. Kapitalismoak suntxitu egiten ditu ekoizpen bideak. Eskasieren ekoizpena da kapitalismoa. Eta kapitalismoak eskasia, gabezia sortzen ditu. Eta hortaz harago joan behar gara, ez da? Eta horrekin batera, kapitalismoak ere hierarkia batzuk, desberdintasun batzuk, bereizketa batzuk sortzen ditu. Hori funtsezko elementua da kapitalismoan, etengabe bereizten ditu, ustiatu egiten du, eta prozesu horretan subjektibotasunak sortzen ditu. Adibidez, gaur egun daukagun arazo nagusietako bat eraldaketa lortzeko hemen Estatu Batuetan, badagoela pertsonen talde handi bat konprometituta dagoena guztiz arrazista den ideologia batekin eta munduaren antolamendu guztiz arrazista batekin. Eta beraz, horrekin lotuta edo horri dagokionez, iruditzen zait Marxen elementu batzuk baliatu behar ditugula, baina marxismoaz harago joan behar garela eta hor norabide bikoitz batean lan egin beharko genuke. Alde batetik, aldatu egin behar dugu zertan jartzen dugun azpimarra. Eta arreta jarri behar dugu ugalketan. Eta ni hor optimista naiz, eta ikusten dut, ba, alde batetik, Nazio Batuek, korporazioek, Munduko Bankuak, feminismoa jabetzeko alegin bat egiten dutela, baina bestetik ere, ikusten dut, sortzen ari dela, alde batetik, indar handiz mugimendu feminista antikapitalistak Latinoamerikan, baina soilikan, ezta? Noski, sortzen ari dira mugimenduak, borrokan ari direnak emakumeen egoera aldatzeko, eta baita ere extraktibismoaren aurka egiteko, eta naturarekiko dugun harremanaren kontzeptzioak eraldatzeko. Adibidez, Lorenak parte hartzen dueneko mugimendua ezinbestekoa iruditzen zait. Eta horrekin lotuta, nik esango nuke, mugimendu horiek guztiek irudikatzen dutela aurrera egiteko dugun modu bat, eta ikuspegi bat ematen digute. Erakusten digute gizartean nolakoa izan daitekeen. Eta hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da Lorenak eta Dilarrek esan dutena. Oso garrantzitsua da bereiek mugimenduak egiten duten lanari buruz esan dutena. Ugalketaren inguruan, komunitateetan asko egin da, ez da? Harreman aldaketa horiek funtsezkoak dira komunitateetan gertatzen direnak. Agian ez dira nahikoa izango, baina eratzen dute ehun sozial bat, eta ehun horrek indartu egiten du borrokatzeko dugun gaitasuna. Eta horiei esker aurre egin diezaiokegu estatuari, eta militatu dezakegu. Eta militatu dezakegu gure aurka sortzen den horren aurrean. Eta egituratu egin beharko dugu iraultza modu kooperatiboago batean gure arbasoen egitura horiek berreskuratu beharko genituzke, ulermen horiek ikusteko ea nola eraiki dezakegun gehiengo kolektibo bat. Ezinbestekoa da aurrera egin ahal izateko, hortik jakintza aterako dugu. Aurrera egin ahal izango dugu sufrimendua egon arren, mina egon arren, distrakzioak egon arren. Eta aurrera egiteko aukera izango dugu, leku askotan ikusten ari gara, eta ikusten ari naiz. Eta iruditzen zait horrek itxaropena ematen digula etorkizunera begira. Eskerrik asko, Silvia, zure parte hartze honengatik. Eta ados nago esan duzunarekin. Eta
Nik ere ikusten dut badaudela feminismoa ulertzeko modu horiek, ez da? Batetik, badaki, badagola inertzia hori, eta emakumea konbentzitzeko inertzia liberal hori, ez da? Eta badakit emakume askok pentsatzen dutela, helburua dela berdintasun hori, eta badirudi astu egiten zaigula borroka antikapitalistaren zate hori, beraz oso interesgarria da gaur zuek hemen izatea, ez da? Beste lenguaia batera biltzen duzuelako, eta hori oso garrantzitsua da foro honetan eta zehazkin mai inguru honetan. Jarraian hitza eman nahi diot berriro ere Lorenari. Lorenak hain zuzen ere oso ongi kontzeptualizatzen duelako guztia, ez da? Zuk baduzu feminismo komunitarioaren kontzeptu hori, eta hori oso lotuta dago Silviak aipatu duenarekin. Azaldu dezakezu pixka bat zer den feminismo komunitarioa? Eskerrik asko. Bai, aurrera Lorena. Bueno, eta beste gauzatxo bat, eh? Beste gauzatxo bat esan nahiko nuke, aldatu egin duzulako feminismo komunitarioaren kontzeptua eta horri territoriala erantzi diozu, ez? Beraz, azaldu dezakezu ere territoriala den hori, ez dakit azaldu dezakezun zergatik, iruditun zaizun beharrezkoa dela ere hori erantztea feminismo komunitarioaren kontzeptuari. Eskerrik asko eta aurrera Lorena. Bosbanteos, mila esker. Nik gaur egun abia jalanen nagoen kontinentearen antzineko lurraldaren izena da hori, abia jalan, gaztelako kolonialismoak Latinoamerika gisa inposatu zuena, antzinako herrialdek ez dugu horrela aitortzen. Ez Latinoamerika edo Karibiko Amerika gisa, abia jal gisa baizik. Panamako kuna herriaren antzineko izena, kolonialidadea Panama esaten dio, baina lurraldetasunak memorian ez du bere izketarik egiten lurralden artean. Botere logika kolonialari erantzuten baizion, lurra birbanatzeko, indarkeriaz, genezioaren bidez, arpilatuz. Beraz, abilalako lurraldetasun honetatik nik esan nahiko nuke guretzat, gaur egun, aniztasunean izendatzen dugula feminismo komunitarioa. Ezagututa, Bolivia danik egin den hainbat urteko ibilbidea. Baina baita ere, ezagutuz eta aitortuz forma partikular historikoak emakume indigenek eduki dituztenak feminista izenak jaso aurretik ere, eta batzuek aukera izan dutenean feminismo komunitario territorialaren planteamenduak besarkatzeko, Guatemalan proposamena sortzen da bake akordioen sinadurarekin, testu inguru horretan, herri eta komunalitate indigenek akordioa sinatzeko prozesua indartzen aritu ginen, hori abiarazi genuen, baina une horretan bertan ere indar handiz sartzen da neoliberalismoa antzinako lurraldeetan, eta testu inguru horretan sortzen da. Hain zuzen ere, xinka herriaren milaka urteko memoria ekarriz. Guatemalatik 125 kilometro ekialdera dagoen herria ari naiz, eta mendi horretan ez da efektiboa gerra ondorengo bake akordioen egikaritza. Izan ere, antzinako herrientzat gerra ez da amaitu, ez da? Eta beraz, testu inguru horretan egoera bat gakoa da. Xinka herria oparoa izan da, gerraria,
eta defendatu egin du bere lurraldea, borrokatu du modu kolonial gaztelakoen aurrean. Lurraldea, antzinako lurraldea berreskuratzeko lurraldeari finkarrei Carlos V izena jarri zioten, oparitan eman baitzioten Carlos V-garrenari. Eta borroka historikoa egin du xinkarriak lurraldean bizitza komunala berreskuratzeko. Eta 2004an, zarata egiten digu, ezta? Emakumeek komunalitateekiko botatzeatik borroka gorpuztean hasi ziren, militarrak, guardia pribatuak botatzen zituzten, eta une horretan ere gora egiten ari da, gero eta gehiago sartzen ari dira komunitateetan, hasi transgenikoak, eta emakumeak gorputza jartzen ari gara testuinguru horretan, borroka horretan, existentzia horretan, merkataritza askearen itunaren negoziazioak hartatzen ari ziren, errepideak hartzen ari ginen, eta bapaten hasi ginen egiaztatzen eta hasi ginen ulertzen emakumeek gorpuztu egiten genituela borroka horiek, eta emakumeek sexu indarkeria moduak salatzen genituenean bakarrik ari ginela. Bakarrik, eta bakardade politiko horretan hasi ginen enuntziatzen eta pronuntziatzen, eta hasi ginen esaten, lurra defendatzen den bezala gorputza defendatu behar da. Eta horra hasten da 2004 eta 2005an enuntziatua dioena, nire gorputza defentsarako lehen lurraldea da. Hortik sortzen da, oso indignatuta gauden, oso azerre. Gorputzaren defentsarako etzelako egiten, baina bai antzinako lurraldean defentsarako. Eta horrela hasi ginen, esaten, emakumeen gorputzak indarkeria jasatzen zutela gizon indigenen eskutik. 31 baimen eman zituzten mehatzaritzarako mendietan, eta hor lehenengo kontsigna batzuk egiten hasi ginen, esaten genuen mehatzaritza indarkeria da lurraren aurka, eta matxismoa emakumeen aurkako indarkeria da. Beraz, lurraren aurkakoa eta emakumeen aurkakoa. 2007 Likitoiu Jakin Elkorpo Naro enuntziatua sortu zen, hori xinka hizkuntzan esan dut. Horrek esan nahi du lurralde gorputz lurraren defentsa eta berreskurapena. Lurraldea oroimen ancestral hori delako, jasan duelako lurraldearen indarkeria hori guztia, gorputzek sexu indarkariarena pairatzen dugu, lurrak pairatzen du lurraldearena, genozidioarekin, arpilatzeekin, indarkeria sexual masibo horrekin, gure amonengan egin baita kolonizazioetan, eta ez bakarrik gaztelaren kolonizazioetan, ingelesa, britaniarra, portuguesa, frantsesa, horiek guztiak ere hor daude, berrienak ere hor daude, ez da, bigarren mundu gerrarekin, lotutako guztiarekin, Alemaniako migratzaile asko egon ziren, eta hori ere esan beharra dago, beraz hor, uztartu egiten dira opresio modu oso konplexuak lurraldetasun honetan, gorputzak indarkeria patriarkalen egiaztapen lekua dira, indarkeria arrazistak, neoliberala, pandemikoak, eta lurra ere, bada, egiaztapen gune bat bere antzinako oroimen horretan, hautsi egiten direlako bizitza harreman guztiak. Eta horregatik guk esaten dugunean lurralde gorputz lurra dagoela, guk hori ez dugu kontzeptu gisa proposatzen, feminismo komunitario territorialean ez dugu kategoriez, kontzeptuez, konstruktuez hitz egiten, naiz eta egia izan, horiek izan direla elementuak lagundu egin dutenak, pentsamolde feminista hori taxutzen, beste feminismoek, feminismo marxistak eta barrek lagundu duten bezala, antzinako herri eta emakumeentzat guretzat ahozkotasuna politikoa da, eta ahozkotasunak ez du kategorizazio hori sortzeko aukera, pentsamolde okzidentalak ez bezala. Eta horregatik gu bai proposatzen dugula, esan dezagun kontsigna erlazional gisa lurralde gorputz lurra uztartzeko. Batzuetan feminista batzuek hitz egite dute gorputz lurraldeaz, baino ez gu badakigu
Guk badakigu desnaturalizatu egin behar dugula antropozentrismo hori feminismo batzuetan gurutzatzen baitzaigu. Gorputzak eta lurra aurren jartzen dute guk, lurraldetasuna jartzen dugu beti aurrena. Lurralde gorputz lurra zari gara. Lurraldetasuna, gaztelaniatik datorren hitza izan arren gure hizkuntzan, guk ez daukagu horren inguruko hitzik, ez daukagu horrelako zehaztasuna ez hitz egiten du. Itzik ez daukagu itzulpen literal bat ere ez. Baina lurraldeaz ari garenean ari gara bizitzaren integraltasunaz, bizitzaren harremanaz, eta horregatik beti esango dugu lurralde gorputz lurra, sistema patriarkal eta kapitalistaren logikak opresioa sortu dute gorputzen gainean, lurren gainean, eta sare historiko egitura asko ez ari gara opresioa hitz egiten dugunen gorputz eta lurraren aurka. Eta emakumeek pairatzen ditugu modu patriarkal indigenen bitartez ere aspaldidanik esan dugu hau. Guk hori bizitzen dugu eta bizitzen ditugu ere modu patriarkal mendebaleko horien ondorioak eta horrek egiaztapen eremu batera dakartza bidegabekeria horiek gorputzetan lurretan zergatik ari gara hidroelektrika handien aurka borrokatzen, mehatzaren hitza handia horien aurka, eta salatu nahiko nuke ere hori, aukera baliatu nahiko nuke salaketa hori egiteko, oraindik ere gure lurraldeetan borrokan ari gara Errusiako mehatzaritza baten aurka, hidroelektrika baten aurka, gure lurralde mailak etxu horretan, eta gaur egun, baditugu preso politikoak, baditugu alargunak, baditugu eraildako anaiak. Zeti egoera batean dago une honetan. Eta zergatik guretzat dago hain bizirik opresio modu patriarkal neoliberal hori. Lurralde gorputz lurraren lotura horretan ezin dugulako ekarri dimentsio politiko bat gorputz emantzipatuena, feminista gista abortatzea erabakitzen dutenak, sexualtasun bat erabakitzen dutenak, ezin dugu lotura hori apurtu. Feminista gisa nire autodeterminazioa egiaztatu dezaket nire emantzipazioa, baina bizioa naiz lurralde batean non ura kutsatu egiten duten, non ura privatizatu egiten duten, non jaten dudana transgenikoa den, non botere eta opresio logika bat dagoen bizimoduen aurka lurralde horietan, orduan iruditzen zait hautsi egiten dela bizitza harremana gorputzen eta lurrean, eta horregatik amaitzeko esan nahi dut feminista komunitario territorial gisa ditugun bideetan ez dagoela jasangarritasun politikorik. Gaur egun inolako teoriarik ez du izango, biderik ez badu lotura horren logikaren arabera funtzionatzen egunero elikatzen garelako. Eskerrik asko. Eskerrak ematen ari nintzen Lorenari emandako azalpenarengatik eta azaldu duzulako nola ikusten duzun gorputza, lurraldea eta nola oinarritzen den zure borroka horretan, lurraldean, lurrean eta gorputzean. Dilar, orain pixka bat zurekin hitz egin nahiko nuke. Esan dituzun gauza batzuek erresonantzia handia dutelako eta gainera erresonantzia dutelako ere Lorenak esan duenarekin. Eta noski zure pentsamoldearekin ere. Eta saiatzen ari zara sortzen komunitate bat oinarrituko dena estatutik at dauden harreman sozialetan. Ezakita azaldu dezakezun, denborarekin ari gara dagoeneko, ba, denbora gainditzen ez da, denbora aurrera egiten ari da. Beraz, ezakit azaldu dezakezun. Batetik badago akademiako emakumeen autoantolaketa, baina esaten duzu testu inguru horietan ere kritikoa zarela, ez da, erabateko lengoaiaren garapenarekin.
funtzean garatua izan baita, ACNUR-en aldetik, eta ezakit honi buruz gehiago esan dezakezun. Silviak ere hitz egin du feminitatearen eta emakumeen borrokaren bertsio ofizial horretaz, eta gainera ere ikusten dugu gazteak erakarri egiten dituela horrek. Horri buruz hitz egitea gustatuko litzaidake emakumeen askapenaren eta borrokaren ikuspegi horrez. Aurrera, Dilar. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko solasaldiarengatik eta galderengatik, asko ikasten ari naiz. Eta asko hitz egin da, hain zuzen ere zuk egiten duzun galdera horretaz, ezta? Rojavasen 10 urte izango dira laister, eta Txiria iparraldean sortu zen esan bezala, gerra testu inguru batean, indarkeriazko testu inguru batean, eta komunitate honi esker posible izan zen arnaz pixka bat hartzea, autonomiari esker, bere erakundei esker, badaukagu eskualdean ere osasusti sistema propio bat, Irakeko errefuxiatuak ere bertara iristen ziren, estatu islamdarra asizenean genozidioa praktikatzen bertan, ba, besak zabalik egin zitean arrerain bat pertsonari, beraz, ingurunea oroar kaotikoa da, eta ideia erradikalak sortzen dira, baina ikusi behar dugu honek zerikusia duela hainbat hamarkadetan egindako borroka sozialista, iraultzaile eta antiestatal horrekin. Nola demokratizatu iraultza? Estatuarekiko haustura 80ko hamarkadan sortu zen patriarkatua sakonean aztertzen ari ginen unean eta irtenbidea bilatzen ari ziren unean. Kurdistango egoerari erreparatuz gero, ikus dezakeguna da deskodetu egin nahi dela hori bera, ez da? Ez da herri baten opresioa. Aztertu dezakegun mundu osoaren egoera han gertatzen dena aztertuta, ez da? Klima aldaketak eragina du eskualdean, konpainia handiak ari dira ustiatzen lekua bakearen kaltetan, askatasunaren kaltetan, haren izenean bada ere petrolea kontrolatzeko eta beste hainbat gauza kontrolatzeko, beraz hor badaude hainbat elementu aztertu ditzakegunak eta mundu osorako irakurketa bat ematen digutenak. Azken batean ikusten ari garelako eskala globalean gertatzen ari diren arazoak daudela. Eta horregatik herri kurduaren eskarmentua hainbat estatutan garatzen dena, oso errealitate ezberdinekin, bada isla bat mundu osoan gertatzen ari denarena. Zer gertatuko da estatu kurdua sortzen bada? Bada orduan botere harreman bat izango da, botere egitura bat, jendea esplotatuko duena, ikusiko dugu, ez da? Jendea oso gertutik ari da aztertzen Polonia eta Bielorrusiaren mugan zer gertatzen den, baina kontuan izan dezagun zer gertatzen ari den Iraken, aurkakotasun handia dago estatu kurdu baten aurrean, baina jendea oso ezepzionatuta dago sistemarekin, dagoan ustelkeriarekin, hainbat urte borrokan eman dira askapenaren aurka, eta orduan printzatzen dute zer nolako Kurdistan eratuko dugu, sufrimendu aintzat hartzen ez duen bat, hori dago hain zuzen ere une honetan askapenaren erdigunean, ez da bakarrik askapen nazionala baizik eta askapen sakonago bat. Eta Rojavan 2012an gertatu zenarekin lotuta, ideia horiek aplikatzen hasi ziren, hori da gertatu zena. Eta ezakit ondo entzuten dira zuen, irten interferentzia txiki bat egon baita? Bai, ongi, jarraituko dut, beraz. Ideia horiek sortu ziren denboran zehar eta saiatu ziren bilatzen ea funtzionatuko zuen ala ez, eta Bashar al-Assaden indarrak bazertu zirenean asanbladak sortu ziren herritarrek osatutakoak, eta hasieratik autonomoki antolatu zen emakumeen mugimendua adibidez, baina
aurretik hamarkadatan lan handia egin zelako. Rojavaren kasuak erakusten digu, ez daukagula txantiloi bat aldez aurretik ezarrita eta erabili dezakeguna. Hau da, autonomia eremu bat sortzeak berak ez du berez ekarri nahi egitura eta ohitura patriarkalak baztertuak izatea. Ez du esan nahi desberdinkeria gainditu dugunik, ez. Esan nahi du boteregunean aldaketa bat gertatzen dela. Baina hor konfrontazioak gertatu dira, aurre hartu zaizkie hainbat praktikari. Hasiera batean gauza martxan jartzen dira, eta orduan jendeak esaten du aizu honek ez du funtzionatu, goazen aldatzera. Izena askotan aldatu zaio eskualdeari. Eta aldatu zaio ikuspegia ez delako dogmatikoa izan behar, pertsona masak antolatzeko orduan hori gertatzen da Rojavan, eta emakumeen iraultza da, iraultza baten barruan dagoen iraultza bat. Badago aktivista bat, eta aktivista horrek esaten dugu, hasieratik bagenekien gauza beste modu batera egin behar genituela. Ezin da emakumerik gabe Rojava bat izan, ezin da egon espaziorik emakume bat gabe. Emakumeak gune guztietan egon behar dira, eta ezin da presentzia simbolikoa individuala izan. Ez, emakumeen mugimenduak ordezkatuta egon behar dira, kalitatezko izan behar delako aldaketa. Esanguratsua izan behar da. Eta hori ikus daiteke adibidez Turkian egitura politiko hori dago, eta egitura politiko horretan kurdu gehienak ordezkatuta egonda badaude ere emakume parlamentarien kasuan adibidez ikusten da emakume horiek hautatzen direla berariaz presidente kidetzarako mekanismoa erabiliz eta horretaz batera beste hainbat mekanismo daude teten ez den borrokaren isla gisa. Rojavan beraz ongi pentsatu genuen ea nola bermatu genezaken iraultza emakumeena ere izango zela. Eta dena ez da zoragarria, dena ez da perfektua, baina iraultzak emakumeak modu sistemikoan hartu behar ditu barne. Iraultza maila guztietan garatu da, baita ere komunikazioari dagokionez, eta horrek psikologikoki esan nahi handia du, asko esan nahi du emakumeentzat modu esanguratsuan presentzia bat izatea bizitzako eremu guztietan. Emakumeek horrela ulertzen dute beraien autonomia izan dezaketela eta haien autonomia izan dezaketela edozein eremutan. Beraz, hiri guztietan eta leku guztietan badaude borrokatzen dakiten emakumeak eta esaten diate lehen ez nekien borrokatzen baina orain bai. Beraz, baditugu erakundeak gure borroka egiteko eta lorpen horietaz konturatu behar gara. Ulertu behar dugu ingurune autoritario batean, indarkeriaz betetako batean gertatzen direla. Denek ezakite erregimen hori indarkeriazkoa dela, ez dagoela askatasun politikorik, beraz gertatzen dena ez da. Jendea bat batean badakiela, demokrazia nola egikaritu, ez, baina gauzak lortzen ari gara. Eta garrantzitsua da, beraz, azpimarratzea hau gertatzen ari dela ere, mehatxuen azpian. Eta atzo mehatxuak gertatu ziren. Mehatxuak etengabeak dira. Mehatxatu egiten dira. Operazioen mehatxuak jasaten ditugu. Beraz, hori da errealitatea. Errealitatea gatazkatsua da eta indarkeriazkoa. Eta honek guztiak, beraz, eskatzen du analisi politiko argi bat egitea. Feminista guztiek egin behar dugu. Azkenean Kurdistanen gerra global handiago baten isla ikusten dugula. Komunitate indigenen aurkakoa, emakumeen aurkakoa, ingurumenaren aurkakoa eta hau gure etorkizunarekin lotuta dago. Eta horregatik
Badakigu, nazio artean feminismoa globala izan behar dela. Munduan sortzen ari diren alternatiba horiek, askotan, egitura horiek, ez dutelako zerikusirik lurraldekoa den zerbaitekin. Eta erresonantzia bat izan dezakelako munduko beste hainbat lekutan emakumeen aurkako gerra sistematikoa da. Gaur goizean, Istanbulen, emakume bat erailute arrazoirik gabe hirigunean. Eta puntuak elkartu egin behar ditugu eta Rojavaren defentsa, emakumeen iraultza gisa, ez da soilik komunitate edo lurralde baten defentsa, ez. Emakumeen historiarekin, borrokatuten emakumeen legatuarekin lotuta dago, kapitalismoaren, fasismoaren, egoeraren aurka borrokatuten emakumeen borrokarekin lotuta dago. Adibidez, gure eskualdean petrolio eskuratzeko egin diren ankerkeria guztien aurka borrokatuten emakumeekin. Eta beharrezko da feminismoa oso proaktiboa egitea. Eta garrantzitsua da ez domestikatzea gobernuzkanpoko erakunde neoliberal horiekin. Eta defendatu egin behar ditugu. Rojava, Biaiala, dena defendatu behar dugu. Elkarren artean lotuta daudelako mundua, bizitza, arriskoan daude, krisian daude. Eta horregatik borrokatu egin behar dugu sistema estatalaren aurka, sistema militar inposatu honen aurka. Honek guztiak erakusten digulako eskutuan dagoen izbergaren tontorra. Nik soilik hitz egin dezaket honetaz eta azpimarratu nahiko nuke zer nolako balio historiko duen iraultza honek. Esan nahiko nuke honengatik, hain zuzen ere, eskualdeko indar guztiek ez dituztela nahi alternatibak, ez dute nahi biziraupenik. Benetan baliagarria baitira erregimenen aurka borrokatzeko, ikusi behar dugu eta ulertu behar dugu mugimendu borroka eta lurralde hauen defentsa badela ere feministak izateko beste modu bat 21. mende honetan. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Dilar. Uste dut zuk plataforma bat behar duzula. Jende askori hitz egiteko, espero du lortuko duzula, botere handia duzu, esailik ikuspegi akademikotik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure hitzen gatik osongi dago kontra esan hau gainera, ezta? Eta azken baten ari zara hitz egiten emakumeen aurkako gerra horretaz, ez? Eta hori bada Silvia Federiciren hizkeraren parekoa, ezta? Baina aldi berean, ere, badago beste zerbait, ez? Eta da, lilura hori feminismoaren barneraketa horri dagokionez, ez da? Tira, itzamango diogu Silvia Federiciri horretan sakondu dezan. Lengoaia liberal hori kritikatu egin behar delako, eta zuk hori egin duzu, aspaldidanik egin duzu hori, Nazio Batuei eta Munduko Bankuari egin zenien kritikan. Eta Nazio Batuen erakundeari dagokionez, hitz egiten duzu emakumeen eskubideen defentsaz, baina hemen hain zuzen ere ari gara emakumei buruzko konferentzia batean, ez da? Eskubidei buruz ari gara besteak beste. Eta hori ari dira garatzen ere gobernuzkanpoko erakunde batzuk, baina badaudere beste errealitateak Lorenarena eta Dilarrena kasu. Eta iruditzen zen garrantzitsua dela, konturatu behar garela, lenguaia liberal horretaz eta tresnak eduki behar ditugula ere. Aurrera! Tiragian niz nintzain optimista. Eta zergatik, bada 80ko hamarkadan momentu batean ikusi genuelako mugimendu feministak Estatu Batuetan, Europan,
barneratu egiten zituela kontzeptu liberal horiek nazio batue proposatzen zituztenak, neoliberalismoa proposatzen zituztenak. Eta ongi ematen zuten belarrian ez da, emakumeak txertatzea, ekonomia globalean, eta baina zer ziren lan eskumerkea, eta kapitalismoa krisialdi bat izan zuen, 70ko hamarkadan, eta une horretan egiturak erabaki zuen emakumeei irekitzeko unea iretsi zela, ez da? Eta horrela nazio batuetan esku hartzen hasi ziren emantzipazioari eta generoari dagokionez, baina helburu horrekin, xede horrekin, emakumeak eskulan merke izatearen xedearekin. Eta agian orain horretaz gutxiago dago, ez dagoelako interes hori kapitalismoan, baizik eta desilusio handiagoa dagoelako feministen aldetik, 30 urteko eskarmentua dugulako jada horretan. Eta ikusi dugu, gizarteratzea hitz egiten zutenean, ez zutela gizarteratzea hitz egiten benetan. Orain, estatu batuetan emakumeek soldatapeko lanak dituzte, baina zorpetuta daude erabat. Eta ez dute tresnarik, adibidez, laguntzeko senideekin. Emakumeek soldata horiek erabili behar izan dituzte zorpetzeko, bankuei maileguak eskatzeko, eta ez dute erabili diru hori bere buruari laguntzeko, beraz hor desilusio bat dago. Eta eskarmentuak ekarri du desilusio hori, nazio batu ez ari garela, mundu bankua ez ari garela, nazioarteko kapitalaz, nazioarteko kapitalismoaz, eta estatuaren aurpegia gaur egun, bada nazioarteko moneta funtsa, bada nazio batuen erakundea, beraz, zitalkeria bat da, mundu bankuak generoaz hitz egitea, ez da? Eta erakunde horiek guztiek egiten dutena da kolonizazio modu berri bat sustatu, berregituraketa bat ekonomia globalean, hori kolonizazio modu berri bat da. Eta lurra korporazioen esku jartzen ari gara meatzaritza eta estrakzioan diharduten enpresen esku besteak beste. Distrakzio asko daude, Lorenak eta Dilarrek aipatu dute ere hori guztia, ez da? Eta mundu bankua adibidez sartu eginda estrakzioaren diskurtso horretan, eta hor badituzte programak zeinaren bitartez behartu egiten dituzte enpresa estraktibistak onartzera zorra itzultzeko. Beste txantxa zital bat dugu horreza, mendeetan zehar ustiatu ondoren Afrikako, Latinoamerikako herriak zeinek zor dio zer zeini. Ez da? Haze txantxa zitala, ez da? Latinoamerikak du zorra, Afrikak. Benetan gauza eskandalagarria da. Eta garrantzitsua iruditzen zait Lorenak eta Dilarrek esan dutena. Eta lurraldea, gorputza, lurra, funtsezko ideia bat da. Funtsezkoa da hainbat mailatan eta hainbat zentzutan. Lurraren defentsa, ezin da bereizi gorputzaren defentsatik. Zer jartzen dugu lurrean, hori da gure gorputzetan jartzen duguna. Lurraren osasuna gure osasunarekin lotuta dago. Ezin ditugu bereizi bi elementuak. Eta emakumeen aurkako indarkeria hori korporazioek, estatuek egiten dutena, legeek, poliziak egiten dutena, indarkeria modu horiek guztiak, maila guztietan gertatzen diren indarkeria horiek, azken urteotan, esango nuke, gero eta gehiago Europan, Latinoamerikan, esango nuke akutuago bihurtzen ari direla. Eta nola
nola heldu indarkeria horri, mugimenduaren parte diren pertsonek egiten dituztenean edo haien hitzetan behintzat justizia soziala defendatzen dutenek egiten dutenean. Tamalez, feminista batzuk isilik eratzen dira indarkeria modu horien aurrean. Arazo horiek egon badaudelako mugimenduetan, hor daude. Hor dago indarkeria hori. Eta horregatik, emakume batzuek ez dute hitz egin nahi horretaz guztiaz. Eta bortxatuak izaten ari dira, haien kamarade bortxatzen dituzte. Eta hori esan beharra dago. Lorenak beste emakumeek egiten ari diren bezala. Esan beharra dago. Emakume horiek, pertsona horiek, bere buruari komunista esaten diote eta emakumea bortxatzen dituzte. Saboteatu egiten dute gure mugimendua, ezin diegu kamarada izan. Ez, ezin diegu kamarada esan, ezin dira izan mugimendu baten parte emakumeen aurkako indarkeria defendatzen badute edo egiten badute. Emakumeen lurraren aurkako indarkeria ezin dira bereizi. Bereizte zinak dira eta amaitzeko esango dut oso garrantzitsua dela Dilarrek esan duena ere mugimendu feminista autonomoarena. Niretzat feminismoa beti egonda kezkatuta bizitzaren ugalketaren auziarekin, kezkatuta egonda bizitzaren ugalketa horrekin, eta hori gauza estentsiboa da eta barne hartzen du ugalketa bera, sexualtasuna bera, gizon eta emakumeen arteko harremana, baina betaren lurrarekikoa, animalekikoa, kosmovisioarekiko, kosmogoniarekikoa, Lorena ikapatu duen bezala. Eta hor garrantzitsua da mugimendu feminista autonomoa izatea. Hori ez dago lotuta emakumeen berdintasunarekin. Berdintasuna norekiko? Gizonak askatuta daude? Zer berdintasunez ari gara? Ari gara, azken batean, oinarri batzuen defentsaz, bizitzan oinarrien defentsaz. Hori da guk nahi dugun mugimendua. Bizitza erdigunean jarriko duen mugimendua. Eskerrik asko, Silvia Federici. Benetan hitzartze zoragarria izan da. Eta jarraian hitza emango diot Gunesi, berak gurekin galderak partekatu ahal izan ditzan. Ez du denbora izan txata sarduratzeko eta bera arituko da horretan, ni moderatzaile lanetan ari nintzenez. Gunes, zuk duzu hitza gurekin galdera horiei buruz hitz egiteko, egin diren galderak eta zalantzak aipatzeko. Eskerrik asko, Signa, eskerrik asko, Lorena Kapnal, Dilar Dirik eta Silvia Federici hausnarketa hain interesgarriengatik. Nik idatzi ditut egindako galdera guztia, baina ez dugu denbora tamalez guztia galdetzeko, beraz bi hautatuko ditut. Hasiko naiz galdera honekin. Zuentzat guztiontzat da galdera hau eta honela dio. Nola garatu feminismo marxista bat gai izango dena marxismoa berreraikitzeko kapitalismoaren kritikaintzat hartuta eta jatorrizko herrien eta kosmovisioa kontuan hartuta, hoien borroka kontuan hartuta, ere estatu gabeko nazioak eta estatu gabe kapitalismoa gero eta unibertsalago eta suntxikorragoa dela eta bere armetako bat dela salgai bihurtzea ia edozein jarrera eta borroka. Galdera hau guztiei zuzenduta dago, beraz hitza emango dizuet eta gero denbora geratzen bazaigu beste galdera bat egingo dut. Eskerrik asko aldez aurret. Ni ez naiteke nahi baduzue. Eta iruditzen zait nolabait erantzun dudala nire aurkezpenean, izan ere elementu horietako batzuk, eta goazen berriroren Marxen lana hartzera, ez da? Marxen lanean badaude elementu asko, ez direnak berez agian koherenteak, egin batean, berak ere ikusten zituelako
adibidez, aipatzen zuen gobernatzen zutenak bazirela aberastasun soziala sortzen zutenak hainbat modu jasotzen ditu. Eta nire iritziz marxismoa estatu gabea da eta hori ebatzita daukagu, ez da? Bigarrenik badago ere nozio bat zeinaren arabera gizarte batean behar duguna hartu eta eman egiten den. Eta hori bada printzipio on bat ere, ez da, niri iruditzen zait, printzipio horrek ez duela albidetzen desberdinkeria, ez duela albidetzen esplotazioa. Eta esplotazioa bada funtsezko arazo bat. Eskulanari dagokionez, esango nuke mugimenduaren oinarrian egon daitekeela eta mugimendu eraldatzaile antikapitalista baten oinarrian egon daitekeela. Lehen aipatu dut ere, ez da? Ideia horiek Marxengan daude eta ez nahi soilikaren pentsamenduan zentratuko, baina iruditzen zait horre badagoela ere gehiegizko optimismo bat teknologiaren ekarpenaren inguruan. Marxek hori guztia ulertzen zuen eta argi eta garbi baieztatzen zuen, esaten zuen kapitalismoak lurra pozoitu egiten duela, akitu egiten duela eta gizakiekin ere gauza bera egiten duela. Dena den ere, Marxek uste zuen edo bazuen iraultzaren ideia bat modu goiziarrean sortu zena, ez? Eta ulertu behar dugu kapitalismoak beti hartzen ditola barne indar oso distraktiboak, egunero ikusten dugu distrakzioa gaur egun martxan dago. Teknologia kapitalistak erabili izan du mugimendu indartsua sortzeko, arma indartsuak sortzeko. Eta iruditzen zaite marxismoaren elementu batzuk atzean utzi behar ditugula, baina baliatu behar ditugula gaur egun interesatzen zaigun norabidean interesatzen zaiguna. Gizarte autogobernatu aske bat izateko, esplotaziorik gabeko gizarte bat lortzeko. Yo quisiera ahora bai, bai, nik ere zerbait partekatu nahiko nuke. Iruditzen zait garrantzitsua dela testu inguru honetan ekartzea nola jatorrizko herriek, antzinako herriek bat egin izan dugun, nola sentimenduak, pentsamenduak elkartu ditugun eta nola egiten dugun hausnarketa sakon bat, hain zuzen ere mundu mailako zibilizazioen krisiaren arira, munduan hori gertatzen ari baita gaur egun. Eta hor iruditzen zait beharrezkoa dela, mai gainean jartzea aipatu den elementuetako bat. Eta gaur hemen ikusgai jarri nahi dut guk gure herrietako emakumeok nola bat egin dugun eta nola hitz egin dugun guk sentitzeko dugun moduaz. Gaur egun beharrezkotzat jotzen dugu gure kosmogonietatik datozen epistemologia horiek berriro mai gainean jartzea bizitzaren antolamendu eta harmonizaziorako eta hortik inposatutako estatu nazio kolonialaren auzia datorkigu, bizitzaren anistasunarekin lotutakoa datorkigu, plurinazionaltasunarena estatu nazio kolonialaren eraikuntzatik at dagoena eta kosmogoniaren printzipiotik anistasun epistemiko horiek proposatzen ditugu bizitzaren zerbitzurako. Eta horrela esan nahi dut, emakume indigena naizen enean ere, ni kritikak egin ditut, jarrera batzuen aurrean, eta baita ere, proposamen marxista batzuen aurrean. Zer eragin izan zuen gerrak? Nola eragin zuen ezkerrak? Nola gurutzatzen gaitu ezkerreko partidismo horrek?
Eta noski egon dira ere hor ideal marxista batzuk gurutzatu gaituenak, eta horri buruz hitz egin behar dugu, emakume gisa, feminista gisa, eta guk feminista komunitario territorial gisa planteatzen duguna da denborazkotasuna desberdina izan dela eredu ekonomiko inposatuaren eraikuntza horretan. Eta hasieran esan dudan bezala, ezin ditugu denborazkotasun politikoak erabili, Marxenak, berak okupatzen dituenak, berak horiek okupatzen baititu adibidez klase sozialen arteko borrokak definitzeko, eta horiek ez dira baliagarriak gure herria indigenekiko. Kolonialismoaren aurrera joan behar gara, zer gertatu zen, zergatik egon ziren gatazkak, ez zegoen jabetza pribaturi, baina eduki genituen harreman simboliko eta resignifikatuak. Emakumeak elkartu egin behar gara, hitz egiten jarraitu behar dugu. Eta egia da, inposatzen den Gaztelako estatu kolonial horretan, kolonizazioan, Gaztelaren kolonializazioan datorkigula eredu ekonomiko berria, gorputzen eta lurren gaina genozidioaz arpilatuz, eta horrela bai, noski, ekarriko ditugu elementu batzuk marxismoarenak interpretatzeko zer hasi den gertatzen, baina eta aurretik gertatu zena. Horregatik guretzat beharrezkoa da ez planteatzea soilik dekolonialitatearen ikuspegitik edo deskolonialitate eta dekolonialitatearen arteko eztabaidatik. Pentsatu behar dugu zer gertatu zen aurretik herri, antzinako herrietan, zerk egin zuen egonkortzea modu patriarkal horiek, gizon, indigena eta Gaztelako kolonen arteko agindu horiek eta akordio horiek zergatik egonkortu ziren. Hor, autoritate epistemikoa emakume indigenetatik dator. Eta hor, pentsamendu marxista kontuan hartzen dut ere komunitetan inguruan pentsatzeko. Hausnartu behar dugu, indartu behar dugu, eztabaidatu behar dugu. Bestelako epistemologia sozialen inguruan, antolaketen inguruan, politikoen inguruan, eta batzuetan nik harreman kosmiko ez hitz egiten dut, ezkerreko bizitzako harremanez, hor hitz egiten ari naiz errotazio mugimendu kosmiko batez. Ilargia ezkerretara ari da, eta hori bada pentsamendu kosmogonikoa, azteko, ereiteko, antolatzeko, eta gaur egun ere iruditzen zait, dei bat egiten ari garela, ez da? Eta egia da badaudela erronkak, opresio era guziei aurre egiteko, baina hor bizi berritu nahi dugu aniztasun printzipioa. Kurdistango aizpek ere esan dute, ez da? Emakumeen borroka munduan dago, eta beraiek ulertzen dute horrela opresio hori, lurraldetasuna, arpilatzea, gerra. Nola ari gara interpelatzen esentzialismo indigenetatik? Nola ari gara interpelatzen ezkerreko alderdiak? Nola ari gara interpelatzen gaur egun estatu nazio eta ezkerreko gobernuak ere? Haiek ere lurraldean merkantilizatu baitituzte, eta sakonki ez baian jarri behar dira kontzientzia harremanak. Uste dut horre beste dimentsio bat dakarkigula bizitzarekin eta existentziaren anistasunarekin lotuta. Ezkerrik asko, Lorena, esan bezala galdera asko ditugu, baina minutu bat daukat galderak egiteko, eta bi minutu izango dituzua erantzuteko, gero Signek panelaren itxiera egin ahal izateko. Ea, ezakit oso ongi nola egin, badaude lauzpabost galdera pentsamendu binarioari buruzkoak, harreman sozialak, gizon eta emakume kategorien arabera ulertzarekin lotuta, horietako bat transfobiarekin lotutakoa da, ezta? Feminismoaren sektore batzuetan egon baitago. Beraz, batek galdetzen du ea zer pentsatzen duzuen pentsamendu transfobikoaren inguruan. Horre baldu harremanik modu liberal horiekin, guztiek aipatu dituzuen jarrera horiekin,
Badakit galdera zaila dela bi minutu ditugula, agian zaila izango da erantzutea, baina ez nuen horrutzi nahi erantzun gabe. Galdera oso garrantzitsua iruditzen zait. Izan ere, erresuma batuan, ni nagoen lekuan, asko bereizten du eta asko kaltetzen du mugimendu feminista. Iruditzen zait, historikoki mugimendu feminista izan dela harreman sozialak eraldatzeko mugimendu bat. Bizitza modu inklusiboan antolatzeko mugimendu bat. Eta Lorenak aipatu duena bizitzaren aniztasunari buruz, uste dut izan behar dela erresistentzia aktiborako dei bat, ez da? Gerturatzeko eta ikusteko nola badauden ideia oso zurrunak emakume bat denaren eta gizon bat denaren inguruan, hor transfobiak iruditzen zait kalte handia eragiten diola mugimendu feministari. Eta aipatu dugu, ez da, nola manifestatzen den, nola islatzen den, eta emakumea ikusi nahi izan da modu zehatz batera, baina bizitza anitza da, eta emakumeek historikoki betidanik esan izan dugu ez garela eraikuntza biologikoa. Ez da, badagoela hor alderdi sozial bat, eta bizitza bere osotasunean nola ulertu, ez baditugu trans pertsonak ulertzen edo aintzat hartzen. Iruditzen zait gure elkarrizketetan ere zehartu beharko genituzkeela, txertatu beharko genituzkeela, eta horrela ulertuko dugu nola garatzen den normatibitatea. Eta ez dauka denbora honetan sakontzeko, baina Lorenak aipatu ditu elementu batzuk, ez da? Iruditzen zait, mugimendu feministaren alderdi nagusietakoa dela pentsamolde hori gainditzea eta espiritualtasun moduko bat ematea bizitzari. Eta hori ez da ez patriarkala, ez kapitalista. Tresnak behar ditugu bizitza modu filosofikoan pentsatzeko. Gazte asko, nire belaunaldiko asko, ari dira borrokatzen, protesta egiten, aldaketa bat bilatzen. Eta hor askotan depresioa da bultzatzen dituena. Eta niretzat hori kezkagarria da. Kezkagarria da ikustea nola gaztek ikusten dute mundua hiltzen ari dela eta ez diren borrokatzen horren aurka. Ikuspegi ekologiko, feminista, antikapitalista ez litzateke mugatu behar mugimendu zehatzetara. Hau da, uztarketa bat bilatu beharko litzateke, uztartu ekologistak, feministak, leku guztietan dagoelako eta iraultza moduan zaharkitu eta antropozentriko hori gainditu egin behar dugu. Eredu hori zaharra da eta munduan sortzen ari diren mugimendu autonomo horiek erakusten digute nola antolatu dezakegun beste modu batera, beste metodo batzuekin iraultza. Beraz, nik hitz horiekin amaituko nuke. Benetan atsegin handia da zuek bezalako emakumeekin egotea hemen. Izan ere, zuei esker, zuen belaunaldiei esker, aukera sortu da, gizarte berrien inguruan pentsatzeko aukera, eta asko ikasi dugu ere antzinako herrietatik, ez da? Momentu batean itzar dezaket bai aurrera, Silvia. Ongi, nik esaniko nuke, eta noski ez ditut arazo guztiak aipatuko, baina kezkatzen nau orain mugimendu feministan sortzen ari den bereizketa honek, baina baita ere beste mugimenduetan transfobiarekin lotuta, ez da? Ikusten ari gara bereizketak sortzen ari direla, eta gustatuko litzaidake hobeto definitzea zer den transfobia, ongi ulertu alizateko, eztabaidatzeko zer transfobia modu dauden. Eta horren ordez egiten dena askotan da kontzeptu hori zabaldu, edatu, hainbat gauzetara, eta nik ulertzen dut beldurra ere badagoela gaur egun mugimendu feministaren baitan galdetzeko edo galderak egiteko, ez da? Badirudi beldurra dagoela transfobiko gisa sailkatua izateko, etiketa hori jasotzeko.
eta niri hori garrantzitsua iruditzen zait galderak egin behar dira eta gainera erantziko nuke ere garrantzitsua dela babestea mugimendu horiek bereizketaren aurka borrokatzen ari direna, kapitalismoaren aurka, distortzioaren aurka borrokatzen ari direnak, generoaren distortzioaren aurka. Distortzionatzen ari dira maskulino femeninoaren kontzeptuak eta abar eztabaida horrek eta hitzaldi honek erakusten du zer garrantzitsua den kontzeptu horien inguruan hausnartzea emakumea zer da subjektu sozial zilegi gisa. Feminista gazteek gero eta gehiago bere burua identifikatuta ikusten dute emakumearekin. Eta ez du nahi hori autodegradazio gisa ulertua izatea, ez da, emakumeak dira eta ez dakit zer arau jarraitu behar dira, ez da, nire esperientzian desberdina izan delako. Mugimendu feminista 70ko hamarkadatik emakumea izatea zartzen definitzeak emakumeen aldeko borroka horrek, kapitalismoaren aurka, kapitalismoak egiten duen definizio horren aurka borrokatu gara. Mugimendu handia egin da inposatutako feminismo moduen kontra eta islariek esan duten bezala kontzeptu hori emakume izatearen ingurukoa funtseskoa da gaur egun ere, hain zuzen ere saihesteko ikuspegi zehatz baten arabera egiten dela eraikuntza hori. Ongi, amaitzera goaz. Ados nago, noski, esan den guztiarekin, eta gustatuko litzaidake Dilarrek esandako hitz batzuk berreskuratzea. Lortu behar dugu mugimendua zabala, izatea handia, eta elkarrekin egotea lortu behar dugu mugimendu antikapitalistetan, elementu komun ugari, ditugu eta lan egin behar dugu elkartasunetik. Feministak gara, baina emakumeak ez gara bakarrak borroka horretan. Eta oro har berdintasunaren kontzeptu hori zabaldu egin beharko genuke. Transfobiaren inguruko eztabaida honek erakusten digu horrela dela, erakusten digu hau badela ondorio on bat. Ongi, amaitu behar dugu mai ingurua. Atsegin handia izan da, oso interesgarria izan da, eskerrik asko guztiei zuen ekarpenengatik eta benetan aberasgarria izan da, oso interesgarria. Eta gai asko jorratu ditugu. Silvia, pozik ikusten zaitut, ezakit, bai, ez? Tira, garrantzitsua da jakitea feminismoa guztiona dela, ez bakarrik emakumeena eta emakumeentzat. Nik hori esan aldut, nik ez dute esan emakumeena soilik denik, ez, esaten ari nahi zena da. Denak sartu egin behar ditugula plataforman. Ongi, baina ez nuke nahi mesedez gaizki ulertzea ez dut horrelakorik esan eta, eh? Nik esan dut, kezkatzen nahuela. Deslegitimazioak, desilegitzeak. Bai, noski, gauza oso ezberdina dira. Ez dut esan, feminismoa emakumeentza soilik denik. Ez nuen hori esan nahi. Ez da inolaz ere. Feminismoa ez da soilik emakumeentzako mugimendua. Baina, badago historia bat lanaren banaketarekin lotuta egon dena, ustiepen moduekin lotuta egon dena. Eta lotura horiek guztiak egon dira soilik Guatemalako mendietan, baita ere Europan. Historia oso bat dago hor, eta garrantzitsua da hori azpimarratzea eta ez ahaztea. Bai, guztiz ados nago zurekin, Silvia. Eta hain zuzen ere, hori entzun diogu Lorenari ere.
eta beharrezkoa da askotan atzera begiratzea epe luzeko historia hori berreskuratzeko eta epistemologia berriak aurkitzeko. Ongi, amaitu behar dugu, eskerrik asko, islariei, eskerrik asko, parte hartzaile guztiei, espero dut, interesgarria izango zela, mai ingurua, eta animatzea harago joatea, eta interneten gehiago saltxatzera, material gehiago bilatzea, gure islari hauei guztiei buruz, haien lanei buruz, haien itzaldi asko online eskuratu ditzakegulako. Eta honekin amaituko dugu, mai ingurua, eskerrik asko, antolatzaileei, itzaldi hau izateko aukera eman digutelako. Eskerrik asko eta agur.